Kaixo, gaur hartzaigezurtiaren antzerkia egingo dugu. Kaixo, ni Maialen naiz eta antzerki honetan kontalaria ardia eta herritarra izango naiz. Kaixo, ni Claudia naiz eta antzerki honetan ardia eta herritarra izango naiz. Kaixo, ni Ego naiz eta antzerki honetan Otsoa izango naiz. Kaixo, ni Xabier naiz eta antzerki honetan Artzaia izango naiz. Bazen behin hartzai bat bere ardiak pasatzera ateratzen zela. Etorri ardiak, hemen belarra oso ona dago. Baina aspertuta nago. Ia dakit, gezur bat gastatuko dut. Eta gezur bat bota zuen. Otsoa dator, Otsoa dator! Non dago Otsoa, non dago Otsoa? Sinetsi duzute! Hori ez da egiten, susto handia eman diguzu. Eta ordu bat geroago berriro hartzaia ardiak pasatzera atera zen. Etorri ardiak! Lehen oso ondo pasa nuen, berriro egingo dut. Eta beste gezur bat bota zuen. Otsoa dator, Otsoa dator! Non dago Otsoa, non dago? Sinetsi duzute berriro. Beste bat esaten baduzu, ja ez dizugu sinistuko. Hori. Eta hurrengo gunean, Gaur ardiak oso lasai daude. Hor da hori? Otsoa dator, Otsoa dator! Herri! Ez dizugu sinisten. Nire ardiak pildura daude. Eta ez bazan, zabaldiak kalapazan eta